Iepa, egunon! Opa! Zer moz? Ongita zu? Ongi, ni Mikel zu? Iñaki. Iñaki Urtaskoetako, Bueno, baina. Marine edo Bizkor nahi zuen bezala ditu. Marine edo Bizkor, zergatik, Marine? Bai, Marine da bizena, Marinelaren orduan. Ai ba, bale. Eta Bizkor, iztaria naizelako. Oño? Eta pilotariek jabari ditzen haute, eta Ai, Dios! Arraiatzen bat zegoen basurde bat. Bai. Bizkor ditzen zutela, eta horregatik. Horregatik. Ez basurde bezala jokatu. Bai, indarrekin, bai. Indarrak, ikusi zaitute indarrak azula, Eta zemen txerrin edo... Bai, bueno, txapela batzuk gira bizut, bai. Txapelak, herriko mailetan edo festetan edo... Bueno, munduko txapelduna ere izan naiz. Ojo al Cristo. Munduko txapelduna egunero ez da zautzen, Ez. Iñaki, zorionak. Eskerrik asko. Hoi da, egunero jokatzen dezu hemen edo? Saiatzen naiz, bai. Saiatzen zen. Bai, ikusiko zunez hemen ez dut, badugu bitxikeri bat. Bitxikerik ikusi dut, ezta? Hau ez da fronton normala bat. Ikusten da, normalen frontona pareta izkerretan izan dutela. Bai. Eta gu hemen eskuinan dago. Eskuinan da, kaso, ezta? Horregatik ostentzait ezkerrekin ematea. Adios, Bai. Joder, karo, hemen ikusten duzuen bezala eskuinan, daka pareta. Nik, egia esan, palan oso gutxi bilinez, batez, ila, eta ekutziko zainak pixkan hori biltzen dan. Hau hor beste pala bat, hartu nahi gotu. Hau jen, mentziko eta pala. Bueno, hau zara, hau pala motza da, eta honek ze sekretu o ze pauta. Sekretu, ongi hartu pala eta... Ongi hartu pala eta eman. Bai. Adios. A ver, emate joten, bat. Dios. Eman Iñaki bilurripe. Oin bai, Oin bai, Barkatu, Barkatu. Ona. Bueno. Ondo. Eskerrik asko, bai. Zabarko gara bila. Bai, ointxei, gauza bat, Txoin. Jarri hau, bada. Segurtasunak de todo. Uy, Dios. Un poquito más arriba. Sí, epa. Uy, Aquí. Ahí mejor. Sí, a ver. Epa. Ahí va. Bada espada. Bueno. A ver, Cristina. Beste aldea. De incógnito. Mira, Iñaki, fenómeno. Venga. Yopa. Vamos, Mikel. Bai, Iñaki. Venga. Nada, bukatu partidua. Cristina, ya está. Eskerrik asko, Cristina. Ahí va, un pendiente, se queda un pendiente, sí. Ya está, ya. La perla, vas ahí. Honekin ez da soltatzen. Oye, la ritaco aquí le dejo, Oinaki, haze aventura, Bai. Honek ezea, besotan da tiroiak eta jobe, jo, ezta? Bai, batzutan bai. Batzutan bai, nik aurro, zago latzak egin egin. Mina ikendu, Ba, lasai, ni balutu horretako soluzio bat. Bai? Ze. Oin dago txugezu, azan. Eskerrak. Oinaki, ai ba Dios, ojo al Cristo. Hau zara, ambulantzia jartzen, baina ambulantzia izango da, ezta? Ambulantzia zen, oin ja ez da ambulantziarik. Ez da ambulantziarik. Eta hau nola gertu hemen edo... Ba, Walapopetik. Kriston grazia egin ditorrek. Walapopetik erositakoa. Bai. Ba, genera maila denboraldi bat forretan bila. Aha. Eta ikusi ginen hau, kendu dizkigu hemendikan zitun peratina guztik, baina bertzaldean hemendikan baitu pila bat. Bai. Ja, zer dagoen hemen. Ba, oraindik egia esan, bai. Hemen digo nik hau oso ambulantzia da, hau. Eta zenbaki ere, bai. Hotxe emergentzitakoa. Bueno, ez da odena, hola torri zen. Eskarrak kapatuta da, hau da. Emergentzitako deia, ez da? Deitzeko, bai. Hoi da, breiko. Emergentzia karreteran, emergentzia 8an, emergentzia 16an. Impresionantea. Eta gertatu zaizu zeo sekula, ez dakit karreteran edo txonduan edo... Bai, lehenengo gunean. Zekara, aparkatu ginen hor aurrean, ezin ginen hona sartu, ze dena guztia zegoen, eta patinatzen zuen furren eta geunden horretxean, nomazta eta biok telebista ikusten, eta derrepeti ikusi ginen sirena batzuk hor, errepidetik, eta atan nintzen balkoira. Eta zepasten da, foralak tortzen ziren, hostia, ona, eta nire txeko atanen geratu ziren. Ni atara nintzen nio gantzontzinetan nengoen etxean, atara nintzen holan kalera, eta nien, ¿qué pasau? ¿Dónde está ahí? Ya han venido los servicios sanitarios, ¿no? Rantziaten. Eta, claro, ikusi zuten ambulantzia hor, atean eta torri ziren etxera. Eta beste eriko batzuk dituzte. Hostia, gendo baina ez da ambulantzia txika. Eta horren guen non sartu hor garenera, ez dut nire ikusten nahi. Disgustorik ez azateko eta disgustorik ez azateko, ez da?
Karo, hemen aprobetxatzen ari zara pixka bat, kajoia jarri eta, karo, kriston tokia daka. Hau zaurituak eberamateko da, eta barruko asintokin da eserlekukin da zer egin da zuen? Hor ditut. Ojo, kriston zion da, bai. Egia, zera, perritxuko bezala hasi dira, hortxe. Egia esan erosoak dira, eta adibidez ITV eta honen gauza hau nola pasatzeko ez ere? 10 urteko furgoneta da, orduan urtero kostu behar da, ja. Bai, karo, noski. Bino gautarazo bat, egin ITV-rik gabe dago, eta hemendikan irinora jateko. Permisorik ez daka, ez da, biltzeko. Oain ez. Eta, igual, harrapatzen badizu adibidez taki foralak edo DGT-ek edo benemeritoak? Ba... Arazo zen dute. Eta zen, eskatu behar duzu, baimen bereziren bat edo da? Ez, jonen naiz igual kotxe bat aurretik egiatzen. Lanzadera. Kasualitatez, inguruko ez dakit foral, edo benemerito, edo ertzain, municipal, udaltzaingo, Polizia Montal Kanada, Mosso de Escuadra, ez dakit, norbaitek inak ikusten badu, ambulantzian ikusi, ITV-a doala eta ez doala, ez zara arraro egitera. Botikinak hartzen zuen ambulantziak? Ez, botikina ez. Ez, pena. Zatik, eskatu behar nizun alkola hau soltatzeko, zatik, pegapalua gatu ezken. Basa, jorri kontatxean. Bale, hau, ikusi nola itxasten den. Impresionantea da, pegapalua, bai, pegapalua. Bueno, inaki, hemen egiztan, ez da bate plantxarra, hemen ambulantziko eserlekutan gelitu, zure baratzako letxuiri beira, nola zen dien. Gauza bat, letxuak hango edia. Bat ez da osmatu inaki. Ez pelotan, ez palanda, ez da baratzan ebai. Bueno, bada espada behintzat, segurtasunak izokatuko du, Zintxinoz mitat, hemen multarik gabe, gerrikorik gabe jotea ere, nahiko arriskutsu izaten da. Horrela be, alda. Apa Iñaki, bueno, txon. Ojo al Cristo, pegapaloa, Azte osoa, gidoiekin, eta bentaja handia da, zatik txisteak hemen dazkat idatzita, eta, a ber, Iñaki, hostia, presbizia, ez da ikusten. Oida, Cristina, etorri da, balkoiko emakumea, Cristina, ondo, bien, estamos bien, segura. Bai, bueno, Kristinak egia esan pelota ikusi dezake Euskal Herriko lasaiena eta seguruena. Zergatik, bere bizilagunak ambulantzia badakadako. Eta gauza bat, kaskoa falta bazaio, Imanoli antzarraren arrautza erdi eskatu buruan jarri kalimero bezala, eta hoi da, aprueba ebala. Eskerrik asko.